Arratzaldeon ikusentzulesarien guzti hori hementxeagoz Lasesarren eta Arratzaldeon ikusentzulesarien guzti hori Lasesarretik, hementxeagoz lagun arteko triangularra dozue Barakaldon jokatzen da bien hau. Arratzaldeko 7etan izan da lehenengo partidua, bertan Alabesek eta Barakaldok etxeko taldeak jokatu dabe. Badakizue partiduak 45 minutura izaten direla, partidua gol barik amaitu da, gol gabe amaitu da, eta partidozteko penaltietan bai Alabesek eta bai Barakaldo taldeek golak sartu dituzte. Bigarren partidua laster baten hasiko da, Lasesarren futbol zelaian. Arratzaldeko 8 joteko minutu bat baino ez, eta Atletikek eta Alabesek jokatuko dute bigarren partidu hau, bigarren lagunarteko partidu hau. Hamaikakoak gogoratuko doguz. Atletiken Herrerin izango datean, atzekaldean Oskar de Marcos, Urai Núñez, Gerai eta Balentziaga izango dira. Zelai erdian pibotelanetan Unai López eta Bezgarentzat aukera. Eskun batik Gaizka Larrazabalek jokatuko du. Ezkerraldetik Inigo Kordoba izango da. Muniain lotura lanak eginez. Eta goian Aritzaduri. Hamaikako ona, hamaikako sendoa. Atarako dago Atletikek bere lehenengo partidu honetan. Bere lehenengoa da, baina gogoratu triangular honetako bigarrena dela, laster baten hasiko da nau. Eta dinogu moduan, benetan, ligako edozein partidutan ikusi geinken, hamaikakoa zeleratuko dau Gaizka Garitanok. Alabes taldeari jokonez, Sibera izango datean, atzean, Martina Agirre Gabiria, Tatxi, Magaian eta Adrian Marin, hori izango da. Atzekalde horretako laukotea herrian Guakasok eta Tani Torresek jokatuko dute. Eskumatek Alex Vidal izango da. Ezkerretik Hector eta goian Lukas eta Joselu aurrelari bi horrek jokatuko dute. Dana dago prest dinogu moduan, bigarren partidu hau hasteko, laster baten zeleratuko dira bai Atletik eta bai Alabes taldeko jokalariak. Eta epaile jauna, hori azpimarratu beharra dago, eta Ekaitz Garzia Arriola izango dugu. Euskalduna da, eta berak epaitu dago. Bera izan da epaile jauna lehenengo partidu horretan, eta bigarren honetan gehi triangular honetako azkenengo partiduan, Atletikek eta Barakaldok txokatuko da ben partidu horretan bera izango da protagonista. Bai esan, geure entzulei, partiduak amaitzen direnean, penaltiak izaten direla, bardin da ze emaitzagaz amaitu partidua, talde bakoitzak, 3 penalti jaurtiketa egin izango ditu, batez bardinketaren kasuan, hau da, 3 taldeek azkenean, emoitzei dagokionez, bardinketa izan ezkero, penalti horrek erabakiko dabe, nor izango da, edo ze talde izango da kasu honetan, txapelketa edo triangular honetako irabazlea. Berok eta zaiok egiten hortxe ikusten duzu ez. Alabes taldeko txokalariak, hortxe Laguardiak bigarren partidu dau, ordezkoen aurkitik hasiko dau, eta zaingagoz, arratzaldeko 8 eta minutu bat dira, eta zaingagoz ondino, bai Atletik eta bai Alabes taldeko hamaikakoak edo jokalariak
noiz zeleriatzen diran. Une batetik bestera, antxe ikusten dugu ja, atletikeko jokalariak, kamiseta zuri-gorriagaz, eta praka zuriak. Normalean, praka baltzak erabiltzen dauze atletikek badakizue, baina alabesek, praka urdinak dituelez, epaileak arazorik ez izateko, edo bintzate kolorekin ez naztetako, atletikek gaurko egun honetan praka zuriakaz jokatu. Hortxe ikusten duzuen, La Cesarre. Honek ganera, azte buruan be partidu izango dabe, badakizue, lehenengo mailan gelditu egiten da liga, baina bigarren be mailan ez. Bigarren be mailan, azte buruan Barakaldo taldeak partidua dauko, eta, euren zape, zer esanik ez, egun honetan, ustegun honetan jokatzeak, eragina izaleke, hori, beraien entrenatzaileak jakingo dau, eta seguru, lehenengo partidutik, hirugarren partidu horretara aldaketak izango direla. Baia dana dagoen prest, zortzirak eta 5 minutu dira, hortxe dozuez alabestaldeko jokalariak beroketa saioak egiten, eta ikusten dugu atletikeko jokalariak epailekin batera, bai epaile eta bai marrazinarekin batera, zelaire irteteko prest, baina orainino ez dira zelaiatu. Egia da, La Cesarren, jendetsua batu dela, usteguna da, bihar lan egin behar da, eta asko eta askoretzape ordutegia egokia espadabe, batu da jendea, ikusi dugu, batez be, etxeko kamisetak, Barakaldo taldeko saletuak dira gehien bat, baina atletizaleape ikusten dugu, arbainetan, atletik animatzen etorritakoak izan be, Barakaldon azkenean, herrikoak Barakaldokoa dira, baina euren taldea be, asko eta askorentzat atletik izango da, beraz, egun polita, bertaratu diran saletu entzat, partidu honek ikusteko. 45 minutuko iraupena duten partiduak ikusteko. Zortzirak eta 5 minutu dira, Alabes taldea be oraintxe ikusten dugu ja, aldageletatik urten eta zeleratzeko prest, bai epaileak eta bai ategeko jokalariak Alabes taldeari itxaroten egon dira, Alabes taldeko jokalariei itxaroten eta badinote, une batetik bestera hasiko dela partidua. Hemen ganera bitxia da, ez da, La Cesarren gertatzen dana, hemen aldagelak batak korner baten dao eta bestea bestean. Hau da, zuen pantailak ikusite, zuen telebista edo ordenagailu ikusite, eskerretara dago etxekoen aldagela eta eskumara dago aurkariena. Oraintxe ikusiko duzu, txalo horrek ikusten dozu ez, edo entzuten dozu ez, eta eskerretik hortxe atletik ikusiko dozu, Iker Muniain kapitain dela, eta beste aldetik Alabes taldea dator. Amaikakoa barrio begoratuko dugu, atletiken amaikako sendoa, Herrerin atean, hortxe hor irudia eskerretik atletik eta eskumaldetik Alabes Herrerin, atzekaldean De Marcos Núñez Gerai eta Valentziaga, hori izango da atzekaldea, Unai López eta Bezgarentzat Euskarriak, edo Zelai Herria, eskumatik Gaizka Larrazabalek jokatuko dau, eskerretik Inigo Kordoba izango dugu, Muniain lotura edo engantxe lanak egiten eta goian Aritz Aduriz Zubeldia, atletikeko aurrelaria, azkenengo denboraldia izango da Donostiarrarentzat. Denboraldia hasi zanean, astear zegoenean, berak aurreratu zuen, bere azkenengo denboraldia izango dela, bere kirol ibilbideari aurre izango diola eta, gozatu daigun, jokalari ikaragarri honekin. Hortxe bostekoa, 22 jokalariak epaile eta marrazainaren artean, baita belaugarren epailea, argazkiak ataratzen orain bai atletik eta bai Alabes, eta dana dago prest dinogu moduan partiduari hasierea emoteko. Hortxe kapitainak, bostekoa, euren artean, eta momentuz behintzen atletik gure eskerretara jarri da, eta eskumara, edo eskumako alde horretara jokatuko dau Alabes taldeak.
Ia ba, 45 minutunetan, partidu politik ikusteko aukera dugun, eta segaitik ez, nahiz eta lagun artekoa izan, hemen, danari guzteteiak partiduek irabaztea, eta ia atletikek partidu biak irabazten dituen. Alabesekin biko edo baloia jokoan, eta hortxe dago Lukas eta Joselu. Azkenean Lukas ekipiko edo baloia jokoan. Epailea jokalariak kontetan. Erlojuari begira. Zelaian da osan baloiak kanpora bota. Danadago prest. Marrazainari eta atezainari baimen askatu. Eta erlojuari begiratu ostean. Hasi da partidua Lasesarren. Atzera baloia Lukasek. Zentralari Magaian. Honek Adrian Marinega jokatu, Wakaso, Adrian Marinek baloia atzera Magaian. Magaianek eskerrez, luze jokatu nahi dau, txarto. Unai Lopezek Paparrez baloia bajatu. Unai Lopezek Gaizka Larrazabalekin jokatu, honek baloia atzera, Oskar de Marcos. Oskar de Marcosek zentralari, Gerai Alvarez. Gaur amaikakoan barriro be, honek Unai Núñez eriemon. Unai Núñezek baloia zapaldu, baloia erdira, Mikel Bezgak. Arazo barik baloia atzera barriro be, Gerairi Mikel Balentziagari, eskerrez Mikel Balentziaga, kor Tatxi izango da baloia urtean heldu dana, Tatxik baloia luze urrundu, ez da baloia kontrolatu Joseluk, eta baloi hori Hektorrentzat da, Hektorren baloia esperrez bajatu, baloi honazan Hektorrentzat, hortxe Hektor, jokoskampo, Hektor jokoskampo dago, Lukasen pasea eskerrera, protesta egiten da Lukasek, hortxe pailak azberbetan, baina Hektor Jokos kanpo egon da, eta baloia barriro be, lehenengo minutua bete danean, Iago Herreinek atarako dau. Gaur kamiseta moreagaz dago, Iago Herrein, atletikeko atezaina. Eskumaz, jokatu, Iker Muninen kontrola ona. Iker Muninek ondo jokatu Mikel Bezgagaz. Mikel Bezgak buru altzau, eskerrez pasea Oskar de Marcoseri. Oskar de Marcosek pase luze, jokatu gure izan da Unai López egaz, Larrazabalik ikutu, ez da heldutko Unai López, baloia egaz Adrian Marin. Esparkatu, Magaian da, Magaianek baloia erdira, Dani Torresek baloia atezaineri, Siberak baloia kontrolatu, eskerrez luze jokatu, anegalean dago Martin burukan Kordoba gaz, oso ondo Inigo Kordoba defentzalanetan, baloia Bezgari, Bezak baloia eskerrera Mikel Balentziaga, Sumargakoak baloia aurrera, Aritz Aduriz, baloia kontrolatu, ondino Atletiken zelaian, erdiratza dator, Aritze Aduriz, baloia eskumara, Oskar de Marcos Riemon, Laguardiakoak baloia kontrolatu, Gaizka Larrazabal, Gaizkak baloia atzera, Unai Núñezek jokatu, Barakaldoko Bilboko zentralak, hortxe, Gerai Alvarezeri gaur etxean jokatzen, Gerai Alvarez Barakaldoko jokalaria dugu, eta beretza partidu berezia, Iñugo Zalantzabarik, Unai López, buru altzau euskarriak, Mikel Bezgarimon, presiño na, Wakassok, baloia Unai Núñezek egalera, eskerrera, ondo Mikel Balentziagak Paparrez baloia gelditu, pasea atzera, Gerai Alvarez, presiño gogorra, presiño oso alto egiten dago Alabes taldeak. Unai Núñezek, Gerai Alvarezek jokatu, zentralak eskerrez barrio be, beste zentralari, presiñoan orain Alabes, baloia Larrazabaleri, pase ez da ona, eta alboko sakea Alabesentzat izango da, hortxe doa Adrian Marin, alboko sake hori ataratera, Adrianek baloia erdira, Joselu jokatu nahi, kontuz Joselu heldu aldarako, ondo gurutzatu da Unai Núñez eskerrez baloia urrundu, eta Tatxire entzat abantari guztia, Tatxik buruz baloia atezainari, eta Siber atezainak barrio be, baloia Tatxi zentralari emon. Magaian, Wakaso dator baloiaren bila, Larrazabal atzean itxigure, Dani Torres, honek baloia galdu, Oskar de Marcos, pasea Larrazabal, alboko sakea. Ez da pasea ona izan, Laguardiakoak parkamain askatzen dau. Eskua altzatuta, alboko sakea, Alabesek atarako dau. Laugarren minuturantzagoa zenean, Adrian Marinek atarako dago, Arin atara be, Hektorregaz jokatzeko, Hektorregaz lurrera joan da Lukas, epaiak dino ez dago la faltarik, atletik edauko baloia, Gerai Alvarez, Oskar de Marcos,
Unai Núñez. Baloiak hor bote txarra eman dut zentralari. Urrundu egin dago Adrián Marinek. Gerai Albarezen buruz ondo. Mikel Bezgak eta Dani Torresek salto egin. Baloia azkenean Martinentzat. Martinek horre Alex Bidalega jokatu. Honek baloia atzera Tatxi. Tatxik luze jokatu txartu atletik berreskuratu. Iker Muniain Alabezen zelaian. Ondo ino Kordoba eskerretik aukera atletik entzat. Hortxe Unai Lopez entzapasea. Azkenean baloia. Wakaso hori eduiako. Wakasok atezainaga jokatu. Eta Siberak lasaitasun guztiakin eskumaz baloia urrundu. Ez da horre Alabezek baloia kontrolatu. Baloia Valentziagak. Alboko sakea Martinek. Baloia kanpora bidali eta gero. Alboko sakean Mikel Valentziaga, Karinatara, Gerai Albarezeri, kontu sorpresiñoan, Gerai baloia gora, Unai Núñezentzat errekadutxoa, honek buruz baloia urrundu ondo, Unai Lopezek buruz kontrolatu gure izan dau, ez da posible izan, Wakasok baloia eskerrera, Adrián Marin, Adrián ekatzen itxugure dau Larrazabal, Alabez orain baloia jokatzen Dani Torresek baloia zapaldu, hortxeago Lukas, pasea Jokoskonboan Joselu, eta Marrazeniak hori adierazten da. Bueno, momentuz behintzat, lehenengo 5 minutu honetan. Baloi jabetza talde bietan ikusi dugu, bai Atletikek eta bai Alabezek jokatu egin nahi dabe baloia, eta hori eskertzekoa da. Atara dau, Jago Herrerinek, Unai Núñezeri emoteko. Núñezek, Gerai Albarezeri. Barakaldokoak barriro beste zentralari. Unai. Baloia zapaldu. Ez da belekuri topetan. Baloia atzera. Atezeinari emateko. Hortxe dago Jago Herrerin. Jago Herrerinek azkenean baloia eskerrera. Antxe Gerai Albarezeri emateko. Gerai buru altzau. Mikel Valentziaga. Valentziaga Kordobaga jokatu. Presiño itzela orain Alabezek. Atzean itxi daue Kordobak Dani Torres. Azkenean Wakasok baloia Magallanes atzeratu. Atletikei berreskuratzeko Sorian, hortxeago Oskar de Marcos burrukan Hektorregaz, ondo Oskar de Marcos defentsa lanetan, Hektorreri bidea moztu, baloia tezineri emon, eta honek barriro be Gerai Albarezekin jokatu. Baloia eskerrera, Valentziaga pasea, ez da hona izan, alanda be Mikel Bezgak berreskuratu dau, Mikel Bezgak baloia Unai Lopezeri emon, honek buru altzau, Muniain egaz bat bikoa, Unai Lopez, Oskar de Marcos, barrio be Unai Lopez, Alabezen zelaian, buru altzau, Donostiarrak, Muniain pasetan itxi, aduriz ez talduko, Wakaso katzera, Magallaneri, Magallanek ez dago arriskuri gure, luze jokatu eskerrez, abantaila Gerai Albarezentza da, buruz honek Oskar de Marcos eritxi, de Marcosek erdira, Mikel Bezga, buelta, Gerai Albarezeri emoteko, Gerai Albarezek, Mikel Valentziaga, esker lateralak ondo kontrolatu, Inigo Kordoba, gaizka garitan oantxe agituak emoten, Kordoba azkenean horre arazoetan sartu da, eta alboko sakea, talde arabarrarentzat izango da, momentuz, 6. minutuan Lasesarren, gogoratu lagunarteko partidu dela, triangularra, 2. partiduan gagoz, eta hemen ere ez dago golik, Alabezek utz, edo Atletikek utz, Alabezek utz. Gerai baloiagaz, apaldu baloia Barakaldokoak, eta Unai Núñezeri emon, metroa dauko zor, zentralak, hortxe zentrala, internazionala, Oskar de Marcosek ondo, Larrazabaleri, Wakasoren falta egonda, epainak ez dago ezer adirazi, baina baloia Iker Muniaineri helduko jako, Muniainek buelta emon, Iker Muniainen pasea, hortxeago aritza durizare barran sartu leike, pasea Kordobak erdiratu, azkenean Martinen hainkan jo eta alboko sakea izango da. Martin Agirre Gabiria hortxe defentsa lanetan, ondo ekidin dau Kordobaren erdireketa hori, baina ezin. Baloia kontrolatu eta alboko sakea Atletikentzat izango da 8. minutua bete danean. Hortxe Mikel Valentziaga, alboko sake hori atarateko, Zumarragakoak, noga jokatu Kordobagaz, barrio be Valentziaga, ondo Valentziaga katzen itxi, erdiretu hileke, erdiretu Valentziaga, kurrundu Martinek, hor burrukan Lukas, buelta emon Lukas, Atletikek baloia berreskuratu, Mikel Bezgak baloia Oskar de Marcos eri zelai erdien jokatzen, eskumara pasa ez da ona, Adrián Marine baloia moztu, kontuz kontra osagaz, Adrián Marin, Oskar de Marcos egaz burukan, azkenean Adrián Marinek baloia eroan falta. Adrián Marinen falta, horre Oskar de Marcos gurutzatu da, horrein bien artean, biharko planek egiten ez biliko seguru, jokaldi horretan.
Baina epaileak azkenean falta dirazi dau eta baloia Atletik entzat izan da, pasea Oskar de Marcosekor Larrazabalerik, gurutzatu egina Magaian eta alboko sakea armainetan dagoan mutituko bateri buruan emote dutze baloiak. Oskar de Marcos Aritza Durizega jokatu, Larrazabal ez da helduko, Magaian gurutzatu da eta azkenean Zibiraren eskuetara baloia. Bederatzigarren minutua badu aurrerantza, hortxe dozue, alabestaldeko atezaina, ipini baloia jokoan, Tatxigaz jokatzeko. Tatxik baloia bat biko egin Dani Torresegaz, Tatxi, Muniain presioan, azkenean baloia kanpora bialdu dau alabestaldeko zentralak, eta baloia Atletik entzat izango da barriro, Mikel Valentziakak baloia atzera, Gerai Alvarezek baloia Unai Núñezeri emon. Núñezek baloia egalera, Oskar de Marcos. Oskar de Marcosek erdira Unai López. Joan eginago kontrola, Guakasok berreskuratu. Hortxe dago baloia sektor. Hektorrek egalera, Joselu eskerretik jokatzen, ari inguruan, baloia Guakasorentzat, Guakasok eskerrez jaurtik kanpora. Desbiretuta joan da baloi hori. Guakaso horre Lukasegaz berbetan. Baloia Atletikek ipini dau jokoan barriro, Gerai Alvarezen eskutik Mikel Bezgak eskerrera, Mikel Valentziagari emoteko. Kordobako reizkin egin gure izan dutzo Martineri, baina baloia alboko sakera joan da, Atletikek atarako dau, ondino Atletiken zelaian, Gerai Alvarez, erdira Unai López, Guakaso, zelako sarrera, falta. Protesta egiten da Guakasok, eta lehenengo abisu epaileak. Guakasori, falta garbia izan da, baina protesta egin da eta Ekaitz Garzia, Arriola epaileak ja, matrikula hartu dau. Eskumatik Oskar de Marcos, metro adokoz laguardekoak, Oskar de Marcos ekerdira, ondo gurutzatu da horre zentrala Dani Torres, kapitainak baloia Guakasoren kontrola, honek luze jokatu, baloia Valentziagarentzat, bakarri dago eta konturatu da, bajatu Zumarragakoak baloia, Mikel Bezga orain Alabesen zelaian, Muniain, Bezga, buru altzau, luze eskerrera jokatu ondo, hortxe dago Oskar de Marcos, kontrola Paparrez ondo, pasea ona, Larrazabal ez dago jokoz kanpo, erdiratu egiteko aukera izan dau, baloia azkenean atzera, de Marcos, baloia zapaldu, erdiratu de Marcosek, Aduriz kanpora, korner eskatzen dau eta ateko sakea. Hor nik uste marrazaina purga zalantzan begondala, azkenean ateko sakea dirazi dau, Adurizen protestak, aurrelariak garbi ikusi dau, berak ez dauela azkena ikutu, baina, hemen epaileak egintzen dau, eta marrazainak kasu honetan, luze atara, epaileak, hortxe gane-ganean, baloia Hektor, buelta emon, azkenean, Edarto, Unai López, defensa lanetan, falta, gonda horre, epaileak ez dago zerra dira zei Guakaso, baloia gaz, pasea Lukasentzat, ondo gurutzatu da Oskar de Marcos, honek jago errerineri emon, eta artezainak baloia urrundu, inorentza bez, hor abante guztian Magaien edoko, Magaienek eskerrez baloia urrundu, Unai Núñezek, Muniaineri, Iker Muniain, ondo txandreako jokalaria, Adurizen baloia zapaldu joan egin kontrola, baina berreskuratu Oskar de Marcos, Unai Núñez, Gerai Alvarezega jokatu, Unai Núñez barriro, zentralak, nik ustotor botea emon dutzola baloiak, eta alboko saketa joan da baloi hori zuzenean. Hain alboko sakera ze, la Cesarreko teiatura ino joan da baloia. Atara dago Adrián Marinek, ondo Mikel Bezga falta. Mikel Bezgaren protesta, keinua dirazgarria, epaileak, eskubiak esan ez, bueno, ja, Daropez protesta, lehen Guakaso izan da, orain Mikel Bezga. Martin, eskubati jokatzen, baloia zapaldu, baloia atzera, Tatxi, Guakaso Magaianega jokatu, Magaianek baloia zapaldu, Tatxi diemon, presioan oso ondo Atletik, Munien dugu aurrean, Martinen kontrola, barruan zator Martin, azkenean baloia atzera, Zibera atezainari,
Zibera atezainak, Adurizen presinioa dalata, luze jokatu, Mikel Valencia gor salto ez da baloia ikutu, Gerai Alvarez epai, baloia zuzenean kanpora, hau bai joan da Lala, Cesarren kanpora. Zelaitik kanpora atara da Iago Nipe. Gerai Alvarezek baloia, eta Martinek atarako da alboko sakea, luze atara, Paparrez bajatu Joseluk, Barriobe Martin, Magallanek eskumaz luze, inoren zabez, Valentziaga kitxi baloia urtetan eta alboko sakea atletik entzat. Zumarragakoak atara, Gerai Alvarez, honek Unai Núñezek jokatu, Oscar de Marcosek, atezeinari, Iago Herrerin, presinioan Joselu, Iago Kainkaz, Larrazabal ez da heldu, baina bai helduko da Unai López, buelta emon, Donostiarrak, eskumaz, Gerai Alvarezek jokatu, Gerai Alvarezek baloia Mikel Valentziagari, Mikel Valentziaga karitza duriz, Bizkarrez jokatzen, ondo Adritza Durizek besta aldera, ez talduko Oscar de Marcos, luzegi joan da pase hori, eta alboko sakea barriro Alabesek atarako dau, Adrian Marinen, eskuetan dago baloieta, 14. minutua, ez 15. naia, bete da partidu honetako ordula ordena, gogoratu 45 minutuko iraupena izango dagoela partiduak, triangular honetan, partidua amaitu eta hurrengoa Alabesek atzen hartuko dau eta Atletikek eta Barakaldok jokatuko dabe. Hortxe dago Gerai baloia eskerrera, Mikel Valentziaga, Mikel Bezga baloiaga, Zelai herrian, presiño itzela, Alabesek, Valentziaga, Kordoba eskerretik falta. Atzetik erreka dutxua, Alex Bidelen falta egonda hortxe dozue Alabes taldeko jokalaria, Arina atara Atletikek, Bezgak, Núñezeri, honek Oscar de Marcos eritxi, Oscar de Marcosek Larrazabal, de Marcosek atzera, Núñezek erdira Gerai, presiñoan horre Lukas, baloia ganetik endu da Gerai Alvarezek, eta baloia zuzenean, Zibera atezainari, eskumatu jokatzen Martinoz, ondo Kordoa, baloia lapurtzeko Sorian egonda, baina alboko sakera joan da, Martinek atarako dago alboko sakori, hortxe dozu ezeuen irudietan, Martin Agirre Gaviria, eskuin laterala, Martinek luze, buruz ikutu Alex Bidalek, baloia Joselurentzat, Joseluren jaurtiketa, bere bankilloatik zuzenen jaurti dau, Iago Herrerina arrueratuta ikusi dau, hortik gola sartzea oso gatxada. Atezainaren zan Barriobe baloia, Gerai, hortxe dago Iago Keskerrez, Unai Núñez, Unai López enpasa ez da hona izan, alboko sakea Alabesentzat, atara baloia Adrian Marinek, Magallanek erdira, Lukasek aurrean dauko Unai Núñez, azkenean baloia urten egin dago eta alboko sakea Alabesentzat, Arina atara dabe, hortxeago Joselu baloia gaz, ondo gultzotu Unai Núñez, azkenean baloia edertu Unai Núñezek Larrazabal ediemon, Gaizka Larrazabal, presiñoan Alabes taldea, baloia joan eginako Gaizkari, eta alboko sakea Alabesek atarako dau, Wakasoren bitarte zein zuzen be, eta okerrezpana Wakaso karea barruan ipiniko edo baloi hori. Karrerik eta guztia hartu dau, hortxe ikustu duzu Wakaso, iaia atean, luzearea barruan ipini, hor posikutu Joseluk baloia urrundu Atletikek, Unai Lópezek baloia urrundu, txilenaz, modu akrobatikoan, eta baloia Wakaso dauko orain. Wakasok baloia atzera Tatxi, zentralak baloia zapaldu, Wakaso baloia Tatxiri, hortxe Unai López baloia mosteko Sorian, Martinek baloia erdira, Dani Torresek Magallanek jokatu, honek Tatxiri emon, presiñoan Iker Muniain, luze jokatu Tatxik,
Unai Nuñezek baloia buruz urrundu, Iago Errerin eta Valentziago estira konpondu, baloia Lukas entza da, Lukas baloiagaz eskumatu jokatuten, ez dago faltari, Lukas jarritzen dago ere barruan, kontuz, azkenean baloia, joan egin jako, eta baloia atzera, Dani Torres, Wakaso korpoz, barriro be Dani Torres iritsi, honek buelta emon, baloia egalera, hortxe Joselu etorri da, baloi hori babestera, atzera, baloia Tatxi, Wakaso, barriro be Tatxi luze jokatu, ez dago jokoz kanpo Joselu, eskumati jokatzen orain alabez, Joselu dako baloia aurrean Jedai Nuñez, Joselu baloia atzera Alex Vidal, honek erdiratu, bigarrezutoinan, Hector Eldudak, baloia kontrolatu, Lukas da parkatu, Lukasek baloia atzera, Wakaso jaurtik, kanpora. Wakasoren jaurtik eta eskerrez kanpora joan da, alabezen jokaldi ona, eta momentuz markagailuan ez dago ikusna jarraitzen dugu. Atletik ekutz, Alabez ekutz. Atala Iago Errerinek, baloi oso ona, Mikel Valentziagari, Zumargakoak buelta, Muniaineri emon, Muniainek atzera, Gerai, hortxe dago Mikel Bezga, Mikel Bezgak baloia, Unai Nuñezeri emon, Unai Nuñezek baloia zapaldu, Mikel Bezga, Gerai Alvarez, Alvarezek barrio ben Mikel Bezgari emon, Mikel Bezga, baloia galtzeko zorian, Unai López, oso baloia, Oskar de Marcosen pase Iker Muniaineri, ez dago jokoz kanpo, azkenean falta eskatzen du Muniainek, ez dago ezer epaileak, Atleti baloia berreskuratu korner, Larra Zabalen jaurtik eta ondo gurutzatu da Magaian, eta kornerra izango da Atletik entzat, hortxe Iker Muniain eta epailea berbetan, Muniainek falta eskatzen eban, baina epaileak ez dago ezer ikusi, hortxe guztu duzu Muniain, bota bekendu egin dautza, Hector Egaz berbetan, eta kornerra izango da Atletiken alde, hortxe doa Unai López, korner hori ataratera, itxaron egingo dau, ia Muniainek botea lotzen dauan. Txistua jo epaileak, Unai Lópezek atarako dau. Atara Unai Lópezek, urrundu Alabezeko atzelariak. Valentziaga baloia atzera. Atezik ere emon, Iago Errerin. Honek baloia zapaldu. Luze jokatu Iago Errerinek, hain luzeze segiduan, Siberaren eskuetra joan da baloia eta honek adin ipini jokoan. Tatxi. Martinek baloia aurrera, Alex Vidalek ez da kontrolatu, berreskuratu Mikel Bezgak, Valentziaga Jerairi, hortxe dator baloia Denbile Córdoba, Inigo Córdoba baloia zapaldu, atzera baloia Valentziaga, Zumarragakoak, Gerai Alvarezeri, Gerai baloia, Unai López, Bezgaz taldu, baina bai Gerai, Unai Nuñezek baloia zapaldu, baloia Tesetxega jokatu, Iago barrio be, Unairi emoteko, aizelako botea. Zelaia leku batzutan, baloiak botea arraroak egiten dauz. Nuñezek luze, Tatxik buruz, bere atezen ere emon, eta kontua kontu, bete daia partidu honen erdia, gogoratu 45 minutuko iraupena daukola partiduak, gero penaltiak, jaurtiko dira. 3 penalti talde bakoitzak, eta 3 penalti jaurti ostean, azkenengo partidua Barakaldok etxeko taldeak eta Atletikek txokatuko dabe. Iker Muniain, Unai López, falta egon da hor, epaia jarraitzeko dino, pase azkarrera, Córdoba erdiratu, zuzenean Sibiraren eskuetara. Córdobaren erdireketa hori, Sibiraren eskuetara joan da. Jokaldi ona, Atletikek egindakoa, baina egia esan, Inigo Córdobaren jaurtik eta zuzenean Alabezeko atezenaren eskuetara joan da. Honek luze jokatu. Salto eginda behor Bezgak eta Joselu, lurrero joan da Joselu eta falta. Bezgak dino, biak gogor joan direla gora, baina epaileak falta direzi dau.
Eta falta hori Dani Torresek atarako dau. Badiko egin Alex Bidalegaz. Dani Torresek luze, baloia moztu Atletikek, Gerai Alvarez, Valenciaga, Mikel Valenciaga baloia eskerrez, Kordobari emon, Kordobak baloia galdu, edo Alex Bidalek berreskuratu, alabez baloiagaz Dani Torres, Atletikek baloia moztu Gerai den pasea, Aduriz, ondo Unai Lopez, ondo kalidadea, Kordoba, eskerretik Inigo Kordoba, Larrazabal desmerkean, erdiratu, Larrazabal, heldu da azkenean are barruan gaizka Larrazabal paseatzera, baina oso gatxazan baloi hori kontrolatzea. Oso gatxazan, Guakaso, kontuz kontrasoagaz, Muniain defentsa lanetan, ez dut faltarik egin Kordobak, Muniainek jarraitzen dau, defentsa lanetan Guakasogaz batera, azkenean baloiat falta. Muniainen falta direzia bepaileak. Horte dozue Guakaso, zeuen irudietan. Sendoa, fizikoeki, jokalari oso potentea. 25 minutuan gagoz, beraz, 20 minutu. Falta jakoz partiduari. Atara, luze, alabezek. Baloia hor Mikel Bezgari. Hortxe dago Unai Núñez. Baloia Oskar de Marcos Siriemon. Aritz Aduriz pasea ona Oskar de Marcos entzat. De Marcosen baloia kontrolatu. Aurrean Adrián Marindauko. Azkenean joan egineko baloia Oskar de Marcoseri lastima. Eta alboko sakia izango da Atletik entzat. Hor marrazainak konfundiu eginda, ze Oskar de Marcos behia bere zelairatze joian eta, marrazainak Atletiken alde emon dau. Oskar de Marcosek barrio be alboko sakia lortu dau. Talde zurigorriaren txat. Hortxe Laguardiakoa, Iker Muneniega jokatu, baloia Guakaso doko, Guakasok buru altzau. Baloia erdira, Magallanek baloia eskerrez urrundu, txartu urrundu. Eta baloia Oskar de Marcosek atrako dago barrio be alboko sakori. Mikel Bezga, Unai Lopez, honek atzera baloia zentralari, Gerai baloia eskerrera, Mikel Valenciagak, Gerai Alvarezega jokatu, Muniain, Bezga, ondo orain atzetik baloia moduten, Aritz Aduriz, zelai erdian, baloia egalera Ederto, Oskar de Marcos, pasea Larrazabalentzat, gaizka Larrazabalek, Unai Lopez, Guakaso presiñoan, Muniain, Unai Lopez baloia atzera, Mikel Bezga, baloia eskerrez Mikel Bezga kondo, Kordobari, Paparrez baloia kontrolatu, desmarkean Valenciaga, barrurantza dator Kordoba, baloia atzera, Unai Lopez entzat, Larrazabalek baloia Mikel Bezgari, Muniain pos, urrundu egin dau Magallanek, kontuz kontrasoagaz, ondo Mikel Bezga. Unai Núñez, Oskar de Marcoseri, Laguardiakoak barrio be Unai Núñez eriemon, Mikel Bezga, Unai Lopez, kontuz Alex Bidalen errekaudutxoa, eta gau Moskeo da. Unai Lopez azartu egin da Alex Bidalegaz, berandu heldu dalako, Kataluniarra. Harinetara dau, Unai Lopez, zapaldu Valenciagak, Muniain, Unai Lopez, Muni, Guakaso, zezen baten moduen da, oso ondo Iker Muniain, bi jokalari atzean itxi, eskerrez Valenciagaren kontrola, baloia zapaldu, barrio behia erdiretzei daukon, eta alboko sakea, Martinen, hainkan baloia jo eta gero, baloia Valenciagak atarako dau, Kordobari emon, Kordobak baloia zapaldu, Ederto baloia atzera, Unai Lopezek, Unai Núñezek baloia zapaldu, Bezga, Muni, Iker Muniain baloiagaz, baloia buru altzau, pasea hona da, bai, helduiako azkenian, Aduriz estaldu, De Marcos baloia atzera jaurti, gol! Gol! Gaizka Larrazabalen gola! Oso ondo Aritz Adurizek, jokoz kanpo, egondalako baloia itxi, Oskar de Marcosek erdiratu, eta area barrutik, gaizka Larrazabalek, partiduko leheneko gola sartu da. 28. minutuan Atletik aurretik ipintzen da markagailuan, hortxe dozue jokaldia, gaizka Larrazabalen gola Atletikek bat, Alabezek utz.
Jokaldi ona, Atletikek egindakoa. Bai jauna, hortxe gaizka, zeuen irudietan. Honepe bere aukeratxoa aprobetxau. Egin nahi dugu gaurko partiduan. Eta jokaldi ona, Aritza Aduriz konturatu da jokoz kanpo zegoela. Eta ez dau baloia ikutu, pasetan itxi, atzetik Oskar de Marcos etorri da. Eta Laguardiakoren erdiraketa, área barrura, Gaizka Larrazabalek txak. Barrura. Ondo Atletik, bat eta utz. Kontuz orain, hortxe Hector baloiaren bila. Kornerra. Bai, kornerra. Hor zalantzan gelditu naz, Unai Nuñezek falta eskatzen izan dau. Eta Unai Nuñezek hori zer inotzu epailari. Hor sakadatxoa gondala, baina bueno. Lukasek atarako da korner hori. Hortxe dozue, Lukas. Eskerrez. Azter beteko da partiduko ordu erdia. Eskumako beso altzau. Lukasek atara. Ufa, hor Jose Luren buruka da. Ez dago errematau eta Iker Muniain edeko baloia. Oazen kontra zoan. Iker Muniain. Eskerretik jokatzen. Pasea. Kordobari hindueko ez. Guakasok atzetik etortien baloia moztu. Orain Adrian Marinek moztu dau. Baloia Jerai Alvarezek Bezgari emon. Bezgak Unai Lopezek jokatu. Mikel Bezga. Iker Muniain. Baloia atzetik ondo moiuten. Iker Muniainen pasea ona zan, baina falta eskatzen dau. Ez dago faltari Guakaso. Guakasoren pasea be, ez da ona izan. Ondo Mikel Bezgak baloia moztu. Balentziakak barrio be, bere tokaioari. Bezgari. Unai Lopez, Mikel Bezga. Baloia ondo moiuten orain atzetik. Zapaldu. Unai Lopez iristeko. Unai Lopezen pasea, Mikel Balentziagaren zat. Honek paparrez kontrolatu. Zumargakoak Iker Muniaineri emon. Txantreakoak. Baloia zapaldu. Hor inguruan ez dauka inor, pasea ona da Oskar de Marcos entzat, bakarri dago Oskar de Marcos, baloia kontrolatu, erdiratu de Marcosek eta Siberaren eskuetara. Baloiak Adrian Marinen gorputzen jo dau eta baloia Tesniaren eskuetara. Honek eskumaz, edo eskuaz, parkatu, Adrian Marineri emon. Adrian Marin, hortxe baloia Lukas entzat, paparrez baloia bajatu, falta eskatzen dau, ez dago faltarik. Bezga. Mikel Bezgak baloia Aritza Aduriz emon, honek Iker Muniaineri. Iker Muniainek buru altzau, pasea ona da Larrazabalentzat, ez dago jokoz kanpo. Ona kontrola erdiretu ingo da Larrazabalek, korner. Larrazabalen erdirek eta Adrian Marinek kornerrea bialdu dau. Hortxe dozue Alabeseko eskerre laterala eta kornerra izango da Atletikentzat. 31. minutua bete da, Bagoaz 32. minutuentzat eta Iker Muniaindua, tranquil. Prisabarik, korner hori ataratera, hortxe dozue, Aritza Aduriz eta Mikel Bezga errematerako. Núñez, Jerai eta De Marcos bebai. Muniainek, Unai Lopez egazokatu honel Larrazabaleri, barriro be Unai Lopez, Unaik erdiretu, oso ondo da erdirek eta ez da Aduriz heldu, eta baloia Muniaineri, falta egin duktor Muniaineri, bai, falta garbia Hectorrek. Protesta egiten dabe, baina falta garbia izan da. Clarísima. Muniain baloiagaz. Txantreakoak baloia kokatu. Mimo handiz. Aurrean, Joselu. Epaila dinotzo, atzeago joan behar dela, ez Lukas da. Atzeago joan behar dela Lukas ere. Unai Lopez eta Muniain, baloiaren inguruan. Muniain izango da, baloia jaurtiko dagoena. Muniainek erdiratu. Jerai, gora! Osondo Jerai Alvarezen buruka da, txaloak. Badakaldoko jokalariaren zat, hortxe duzue Jerai. Baloia gora joan da, baina buruka da ona, Mugimendua be oso ona izan da. Sibera nora doa. Beste baloi bat ongo da. Bai, beste baloi bat dago. Berdirak eta ona izan da, Muniainena eta buruka da be ona. Jerai Alvarezek egin da ona. Baloiagaz. Atletik. Baloia ondo Unai Lopezek. Oskar de Marcoseri. Aritza Aduriz, ez dago jokoz kanpo. Adurizek erdiratu ona da erdirak eta bigarrez doinean kornerra.
Martinek baloia kornerrera desbideratu dau. Jokaldi ona barriro be atletik egindakoa Muniainek txalo egiten dutzo Aritza Durizeri. Ona jokaldia, Balba barriro be Unai López. Korner hori ataratera, Prisabarik, 34 minutua, beraz, 11 gelditzen dira, partidu amaitzeko. Gero badakizue penaltiak izango dirala, 3 penalti talde bakoitzak. Aldaketak egongo dira Alavezen. Izan be, uste dut, Barakaldoren kontrako partidu horretatik, ez dagoela inor aldatu. Atzekaldo horretan, Larrazabalen jaurtiketa, desbidatu Alavesek, baloia gazorre Alex Vidal, Wakaso gatxokatu ez, Alex Vidalek jarraitzen dau, Jedai Alvarezek urten, oso ondo Alex Vidal orain, pasea erdira, Lukasek pasea barriro be, Martineri eta Jokoz kanpo. Jokoz kanpo egon da, bueno, aldaketa dago, Lukas lurrean dago, hortxe painea berbetan, baina banderatxo altza daue Marrazainak. Aldaketak izango dira, Alavez taldean, momentuz behintzat kanpora doa Adrian Marin, esker laterala, eta ikusiko dugu, ia nor sartzen dan, eta bestea kanpora doana, Martin Agirregabiria da. Bueno, lateral biak aldatuko ditu Garitanok, kasunetan Asier Garitanok. Eta, bueno, biak aldatuko dagoz. Rafa Navarro sartu da, eskuin lateral horretan, eta esker laterala, kasunetan, Duarte izango da. Lateral biak aldatuta, Adrian Marin kanpora eta Duarte sartu da, eta bestean Martina Agirregabiriak. Navarro iritsi deutzo lekua. Baloia gaze Alavez taldea. Baloia gora, buruz ikutu dago rektorrek. Baloia Mikel Bezak, baloia bajatu batzera. Jedai Alvarez. Jago Herrerin. Jago Keskumas, Luze. Aritza Durizen kontrola. Oso gatzazan baloieri kontrolatzia. Oso gogorri joalako. Eta alboko sakea Navarro katarako dau. Bat bikoa egin Dani Torresegaz. Navarrok baloia aurrera. Balentziagak baloia urrundu. Baloia Tatxiri enduko jako. Arazo barik Alaveseko zentrala Tatxik beste zentralari. Magaian. Wakaso dator baloiaren bila baina Magaianek atzetik jokatu zurtetan dau. Hor sarrera. Falta. Jedai Alvarezek Joseluri egindako falta adirezi dau epaileak. Moteago Joselu. Badoa Lukas bere taldekidea galditzen ia zelan dagoan. Zutundu da Joselu eta falta Alavesek atarako da. 37. minutua oraintxe bertan bete da. 8 minutu beraz partidu amaitzeko. Atletikek bat Larrazabaleko 28. minutuan sartuko gola. Alavesek utz. Wakaso baloia Atletikek berreskuratu ez. Joselu baloia gaz, baloia galera Alex Vidal. Alex Vidalek Navarro dauko inguruan, baloia Navarrorentzat. Navarrok baloia erdiratu, urrundu oso Unai Nuñezek, Muniainek ezin izan du baloia kontrolatu. Eta Tatxi eduko da baloia horretara. Baloia erdira Wakaso. Unai López presiñoan, Wakasoren pasea, eskumara Navarrorentzat, Navarroren kontrola. Baloia bote egin dutzo, erdiratu Navarrok. Oskar de Marcosek baloia urrundu. Eta Arias barrutik, Unai Nuñezek baloia urrundu. Aritza Duriz eta Magaian, falta. Magaianen falta. Aritza Duriz horre buruan kolpea jostean, hortxe dozuen Magaian. Aritza Duriz bestago oso konforme. Magaian erikontuak eskatzen. Muni haiek baloia Kordobari. Kordobaren baloia Balentziagari, honek barrio be Kordobari, Muniain baloia atzera, Jedai Alvarezek, Unai Nuñezek atxokatu, Oskar de Marcos, presiñoan Alavez, Unai Nuñez, Jago Herrerinek baloia, Jedai Diemon, Jedai Alvarez baloia gaz, baloia erdira, hortxeago Nuñez,
Unai Nuñez metroak irabaziz, baloia Navarrorentzat izan da. Navarrok baloia aurrera jokatu Joselu. Atletiken zelaian, Joselu kegalera, Alex Vidal. Alex Vidal baloiagaz, baloia zapaldu Alex Vidale, kontu zerazo egoleke area barruan. Navarro baloiagaz area barrutik jaurtik gireke, oso ondo. Inigo Kordoba defentsa lanetan, ia kontrasoan urtako moduan dagoen Atletik. Inigo Kordobak baloia Muniaineri emon. Muniainek baloia erdira, Bezga, pase ez da ona. Lukas baloiagaz, kontu zalabez, Lukasen bitartez baloiagaz area inguruan. Eskerriz jaurtileke, pasea eskerrera Duarte kerdiratu, azkenean ez da heldu horre Kordoba, bai helduko da Mikel Bezga, 39 eta erdi, 5 minutu eta erdi partidu ametzeko. Mikel Bezgaren pasea Iker Muniaineri, Unai López, bazen kontrasoan, ondo Unai Lópezen pasea, Óscar de Marcoseri, kontrolatu laguardiakoak, Óscar de Marcos baloiagaz, baloia zapaldu, paseatzera Unai López, Unai Lópezek erdira, Núñez, Unai Núñezek Mikel Valentziagari emon baloia, Mikel Valentziagak erdira, Muniain, Unai Lópezek jokatu, Muniain, Aduriz, Barriobe Muniain, Wakaso, azelako defentsa lana egiten dagoen Wakaso, baloia zapaldu behar joan egin jako alboko sakea. Atarari Muniainek Adurizeri emoteko, Bezga, Mikel Bezgak Unai Lópezeri, oso ondo, Unai López, buelta emon, ez da uleko topau, Atletikeko erdilariak, Jerai Alvarezek Valentziagari, honek baloia zapaldu, barrio behin Jerai emoteko, hortzeago Unai López, Unai Lópezek Edu Núñez parkatu, galdu egin dago Adurizek, Alex Vidal buruz, Jeraik baloia oso ondo moztu, Unai López, Bezga baloia Kordobari, oso ondo keinu teknikoa, Kordoba baloia gaz, baloia tatxi moztuteko zorian, pasea Muniainek Adurizeri, Kordoba, korrazkenean Aduritxokoz kanpo sartzen zan, ez da korrika ibili, Unai Núñezek baloia moztu, hortzeago Óscar de Marcos falta. Hectorrek sakadatxo Óscar de Marcoseri, falta garbia izan da. Atletikek atarako edo falta hori. Muniain, Unai López, Muni, Unai Lópezek Jerai Alvarezek jokatu. Honek baloia zapaldu, Unai Núñezeri emoteko, Núñezek baloia Bezgari, atzean itxida Hector. Mikel Bezga, Kordoba kor, metroa doko zaurretik, Inigo Kordobak egalera, hortzeago Óscar de Marcosek baloia atzera, ez da inor heldu, Bezga ez da heldu, urrundu egindo baloia Duartek, eta kontrasoan urte gure dugu alabezek, Wakaso katzean itxido Mikel Bezga, Alex Vidaldoko inguruan, Wakaso jarretzen dugu pasea ona, eskumera Navarro dagoan tokida, Navarroren kontrola, hortze eskuin lateral lagurantza, Alex Vidal laguntzan, baloia zapaldu Navarro, Alex Vidaleri emon, Alex Vidal Kataluniarren baloia atzera, Dani Torres kapitainak, baloia babestu gure dau, Mikel Bezga presinuan, baloia barrio be Alex Vidaleri baloia erdira, Hectorrek batbiko egin kontu zarea barruan, arrizko gona dolako erdiratu, bigarren zutoinan Óscar de Marcos egin gutu eta korner izango da. Ez, alboko sakea da, korner banderatxoaren albotik urten dau, eta alabezentzat izango da alboko sakea, partidu amaitzeko minutu 2 eta erdi, eta badoa Duarte alboko sake hori atartera, haria atara Wakaso kerdiratu, urrundu Atletikek, ia Valentziaga galtzen da baloi horretara, heldu da Mikel Valentziaga, baloia zapaldu Zumarragakoa, Jerai, barrio ben Mikel Valentziaga, Jerai Alvarezeri emon, Jerai Alvarezek baloia astindu eskumaz, baloia Duarte bentzat izango da, ez azkenean Magaian heldu da, Magaianek badazpada baloia, atezeinari emon, Sibera atezeinari, eta Sibera atezeinak baloia, luze jokatu, zuzenan Jerai Alvarezeri emoteko. Jerai Alvarezek, Unai Lópezeri, ondo Unai Lópezek tunel eta dana, pasea eskumara Óscar de Marcos, baloiagaz, pase atzera, Unai López, Iker Muniain, Unai López, Muni,
Munien barri be Unai Lopezeri, Oskar de Marcosega jokatu gure, horre sarrera gogorra egin dut zuen Magaianek, baloia Dani Torres entzat, Guakaso, Dani Torres kontuz kontrasoagaz, luze jokatu, Lukas topo gurean, oso du Unai Núñez, baloia azkenean, bezga katzera Unai Núñezeri, eta Unai Núñezen baloia Unai Lopezeri emon. De Marcosek, Unai Núñezeri, honek atzera Jaguarerin, Jaguarerin best aldera, antxe dago Jerai, berrogeta laugarren minutua untxe, minutu bat, partidu amaitzeko Atletik irabazten, falta horra durizeri, bai, falta egonda, Navarroren falta, edo Tatxiren falta parkatu, eta Moskeu eginda Tatxi, baina falta izan da. Atararin Atletikek, Jerai baloia, Bezgari emon, Mikel Bezga, Guakaso atzen itxiez, baloia lapurtu, Guakaso, baloia gaz Lukas Alex Vidal laguntzen, hortzeoko baita Vector, azkenean, baloia zapaldu, Guakaso emon, Guakaso kegalera, Navarro kerdiratu, corner. Cornerra izango da, Gaizka Larrazabal ondo, hor defentsa lanetan, 15 segundu, partidu amaitzeko, eta emoten dau, partiduko azkenengo jokaldia izango dela, onako hau. Alabese Pabe badaki, eta hortxe doaz. Danak, errematera. Ja, partidu amaitute dago. Hauxe da, aukera, azkenengo aukera, Atara Lesbidalek, Urrundu Bezgak, amaitu da partidua. Atletikek partidu irabazi dau, txaloak talde bientzat, kiroltasuna zelanez, jokalarien artean, eta uste oker espanau penaltiak izango diala, talde bakotxak ikusiko dugu penaltia dauden edo ez, hori bai, goratu ondino irugarren partidua falta dela, Barakaldok eta Atletikei jokatuko da hemen partidua, hori izango da triangular edo hirukonetan izango da azkenengo partidua, eta guzlan ez, horrez zainbek edituko gara, partidua hemen txai jarraitu izango dozue, zuepe bai, Atletikek eta etxeko taldeak Barakaldok jokatuko da bena. Bueno, bantza ez dago penaltirik eta laster baten bueltoko gara. Horatu, irugarren partidua jokoan dela. Eta une baten dimestara bueltoko gara irugarren partiduagaz.
Bueno, hemetxe jarraitzen dugu, Lasesarren. Laster hasiko da hirugarretasuneko partidua. Irudiak, Lasesarren irudiak. Gaueko 9:05 dira eta laster baten moduan hirugarren eta azkenengo partidua hasiko da. Lasesarren kasu honetan etxeko taldeak Barakaldok eta Atletikei jokatuko da ben partidua izango da. Eta maikakoa goratuko dugu. Atletiken Herrerin izango batean, barriro. Atzean Lekue, Unai Núñez, Bibian eta Cristian Ganea. Euskarrietan edo zelai erdian Mikel San Jose eta Beñat Etxebarri izango dugu. Gaizka Larrazabalek jarraituko da eskumati jokatzen. Kordobak eskerretik. Kenan Kodro lotura lehenetan eta Asier Villalibre izango da goian. Honek esan gure dau. Errepikatzen da benak, Herrerin, Núñez eta Larrazabal eta Kordoba izango dira. Gainontzeko jokalari jagokonez, Barakaldo taldeak, honako 11 auxiliatuko dau. Katxarron izango da atean, atzean Fede Oliveira, Gandara, Samuel eta Iriondo. Euskarri postuan, Carles Mark izango dugu, apur bat aurrerago, Pitu eta Samu Alex izango dugu. Eskumatik Oskar, eskerretiko Olaizola, eta goian Brian Reina. Bueno, laster, prest dago partidua, azkenengo partidu ni hasiera emoteko. Hortxe txaloak entzuten dozuez, eta txalo horrek jokalarientzako dira. Oraintxe zeleratzen dagozan jokalarientzat. Atletik hortxe, Mikel San Jose, ikusten dozue bandelinagaz. Eta eskumaz, Barakaldok, bueno, bere elastiko aldatu dau, kasu honetan, urdin iluna izango da elastikoa eta frakak ikusten dozuez, urdin argiak izango duguz. Lehenengo partiduan, Barakaldok eta Alabesek bardinketea lortu dabe, edo bardinketa izan da partidu horretan, gol barik ganera amaitu da partidua, ez da golik izan, Barakaldok utz, Alabesek utz. Bigarren partiduan, orain dela gitxi amaitu da partiduan. Atletikek bat eta utzi irabazi deutzo Alabeseri, 28. minutuan, Gaizka Larratzabalek sartutako golari esker. Eta orain azkenengo partidua, Atletikek eta Barakaldo txokatuko dabe. Barrio be amaikako gauratuko dugu, Herrerin atean, Lekue, Núñez, Bibian eta Ganea atzekaldean, Beñet eta San Jose Euskarrietan, Larrazabal eta Kordoba egaletan, Kenan Kodro eta Asier Villalibre goian. Bueno, baia, hemen garrantzitsuena, badakizue, partidu honetan, batez be lesionaturik ez egotea, dala, Ez dago liga jardunaldirik asteburuan, lehenengo maila gelditu eten egiten da. Eta lagun arteko partidu honek jokatzea beti da ona, batez be, ligan minutu gitxien deukin jokalariek euren erritmoa izateko. Eta Barakaldoren kasuan, kontutan izan behar da, Barakaldok ez daukala, edo partidu daukola, asteburuan. Hau beste gozabat izango da. Bueno, badana dago prest. Partiduari hasiera emoteko. Baloia Kenan Kodrok ipiniko du jokoan Atletikentzat. Eta 45 minutu aurretik, hortxe dozue Kenan Kodro. Hasi da partidua, 45 minutu aurretik. Unai Núñez baloiagaz. Lekueren pasea Larrazabalentzat, baloia moztu egin dau Iriondok. Alboko sakea, baloia kurtede egin dagoelako. Eta Lekuek atarako da alboko sakea. San Josega jokatu, Barrio be San Jose. Minutuak ditu, atarrabiakoak. Denboraldi hasieran bizkarreko arazoak izan ditu eta minuturik ez da uki orain arte ligan, baina minutu honen beti ondo etortzen dira. Cristian Ganea. Ganearen pasea, ia Leku eltzen dan, ez da aldu. Parkamen askatzen daue Ganeak. Eta alboko sakea Iriondo katarako dau. Iriondo alboko sake hori atarateko Brian Reinaga jokatu gure.
Barrio be Iriondo honek erdiratu, baloia Kordobarentzat, ia kontrasoan urteteri daukon, hor falta gogorra, Villalibre egindakoa, eta Kordobari be falta egin dutzo, kasunetan Carles Mark izan da, falta egin da da, eta talde zuri gorriak atarako dau. Mikel San Josek, baloia, Bibian ega jokatzeko, Dani Bibian, baloia aurrera Kenan Kodro, Kodro San Jose jokatu, Kodro pasea ona, Gaizka Larrazabal, desmarkean lekue, Larrazabalek leku eriemon, Iriondo gurutzatu da, eta azkenean, alboko sakea izango da, Barakaldo talderentzat, ondo babestu du baloi hori Iriondok, eta etxeko taldeak ipiniko du baloia jokoan. Arraro egiten da Barakaldo taldea, halako kamisitagaz ikustea. Batez be etxean, lasezarren ez dira oitute hongo. Badakizue Barakaldok hori kamisita hori eta beltza daukala, eta etxetik kanpora batzutan aldatu beharko dago, baina lasezarren gitxitan. Kordoak baloia atzera, Bibianek baloia Jago jokatu, Atezainak baloia kontrolatu, Núñezek Larrazabalega jokatu, Gaizka Larrazabalek erdira, Beñaten pasea Villalibreri, Villalibrek eskerrera, Kanearen pasea Villalibreri, ez dago jokoz kanpo, ia Villalibre eltzen dan, hor Katxarron ondo urten da, eta Barakaldo taldeko Atezainak baloia gelditu dau. Harin jokatu Carles Markegaz, Carles Markek barrio be Katxarron eriemon, presiñoan Beñadoa, baloia luze, Iriondo ez talduko, baloi horretara, alboko sakia zuzenean, Atletik atarako dau, hortxe inigo lekue, baloi hori atarateko prez, Kenan Kodrori, honek Larrazabal eritxi, Larrazabalek erdira, Bibian ez gane aldu da, San Jose, Sanjok baloia, Unai Núñezeri, buru altza Unai Núñezek, pase erdira Beñat, falta egin dutze bai, falta egon da hor, Samuelek egindakoa, protesta egiten du Samuelek, baina falta garbia egon da, eta baloia Beñatek ipiniko du barrio bellokoan, hor aurrean Brian Peña, eta Olaizola dago, ez pitu da, parkatu, atzeran zadoa pitu, baloia Beñatek ipiniko da jokoan, hortxe Igorreko jokalaria, txistua joko dago epaileak, eskumako besu altzau, erdirak eta Beñatena, Katxarron estaldu, eta azkenean San Josegaz golpe hartu dau, eta lurrean gelditu da, Katxarron, mina hartu dau, bai. Mina hartu dau Atezainak, horre urten dau Katxarronek, baina Mikel San Joseren kontra jo dau. Mikel San Jose besta txikitxoa, Bueno, ia ez dauko narazorik, jarraizeko, ez dugu gure, ez dugu nahi. Inor lesionatzerik. Ez dainik erdi zorabiatuta dauen Atezaina. Hortxe lurrean jarraitzen dau, Katxarronek. Bueno, bastogu mini gure, Ia Barakaldoko Atezaina altzetan da. Bai, ez dago, emun dago ez dago larazorik izango. Bai, venga. Haupa Katxarron. Golpe gogor hartu dau, baina ez dago jarraitzeko abesorik izango Atezaina. Etxarlo aberetzat, bai jauna. Ez dugu inor nintzerik nahi eta. Barakaldo gipiko da baloia jokoan. Luze atara, Katxarronek, baloia azkenean Atletik etzat izango da, ganeak baloia atzera Atezainari. Atezainak baloia Lekuek baloia Larrazabaleri, Larrazabal Lekuek erdiratu, azkenean baloia, Kordoba ez talduko, harinago edu dara korre Olaizola, lurrea joan da Olaizola eta alboko sakea, Barakaldo rentzat izango da falta egon da azkenean, Olaizola lurrea joan dalako, eta kantarak atarako dau.
hortxe doa zentrala. Falta hori atera. Olaizolari, Kordobak egindako falta ez. Azkenean, Gandara bez. Katxarron izango da, atezaina. Honek Gandara jokatu. Villalibre presiñoan. Luze jokatu zentralak. Olaizola estaldu. Bibianek baloia urrundu da balako. Alboko sakea Barakaldorentzat izango da. Arinatara, baloia pitu. Atzera jokatu da Oskarrek. Gandarak baloia atzeratu batezeiari. Presiñoan Larrazabal. Katxarronek baloia ahal izendaben moduan urrundu dau. Eta alboko sakea izango da Atletikentzat. 7. minuturan zagoaz. Momentuz markagailuan ez dago golik. Atletik ekutz. Barakaldo kutz. Kasu honetan Barakaldo kutz Atletik ekutz. Euren etxean gauzlako. Hor baloia gaz Unai Nuñezek. Jago Herrerin emon. Jago Herrerin kontuz. Azkenean, Olaizoaren aurrean. Baloia gaz Nuñez. Nuñezek baloia Larrazabal emon. Larrazabal hor baloia galtzeko zorian pitu. Ondo, Larrazabalen baloia moztu. Asier Villalibre. Falta eskatzen eban horre Gandarak. Epainak ez dago ezer adierazi. Beñaten pasea ona. Kordoba, ez dago jokoz kanpo. Ezkerretik erdidatu Kordoba. Asier Villalibre eltzeko zorian erdidatu. Eta Katxarron eskuetara oso ondo, Etzan behar perreza erren batea. Asier Villalibrek egin dauana. Eta Katxarronek baloia gelditu dau. Iriondok luze jokatu. Brian Peñaga jokatu gure. Baina baloia horretara Nuñez enduko da. Unai Nuñezen baloia erdira, Kordoba, kontrola joan egin jako, baloia berreskuratu Barakaldo, pasea luzeki Samuelexena, alboko sakea lekuek atarako dau. Hortxe zua atekeko eskuin laterala, gorko egun honetan Inigo Lekue. Bilbotarra, Larrazabal, baloia ikutu egin dau Iriondok, alboko sakea, eta metroak irabazi Atletik, Barrio B alboko sakea atarateko prest. Atara, Kenan Kodrok baloia atzera, Bibianek baloia Ganeari emon, Cristian Ganeak baloia Barrio B Bibianega jokatzeko. Bibianek baloia, Unai Nuñezek Lekueri zabaldu. Inigo Lekue baloiagaz Barakaldoren zelaian, Gaizka Larrazabal Inigo Lekue jokatu azkenean. Villalibre, Lekue, Beñaten pasea ona Larrazabalentzat, egaletik jokatzen Gaizka Larrazabal aurrean Iriondo, hortxe Gaizka Larrazabal jokatzen, baloia Lekuerentzat, Lekuek erdiratu egilekeare barra sartu da Lekuek erdiratu, urrundu egin dau Gandarak eta korner. Lekueren erdirak eta jokaldi ona, oso ona Inigo Lekuek egindakoa, Gandarak urrundu eta baloia Iriondoren gorputzean jo ostean, kornerra joan da badoa, Beñat Etxebarria korner hori ataratze da. Beñatek atarako da korner hori, eskumako beso altzau. Area barruan ipini kornerra, urrundu egin dau baloia Pituk. Hor burukan Larrazabal, kontuz Barakaldo talda kontrasan urtean gure dolako falta eskatzen dabe bai, falta. Olaizolari egindako falta dirazi dau epaileak, Bibianek Olaizolari egindakoa. Eta baloiagaz Iriondo, Samuelek beste zentralari, Gandara, badoa Kenan Kodro presiñoan. Gandarak baloia luze jokatu. Oskar burukan Ganeagaz, Ganeak baloia berreskuratu. Kordobak baloia Beñateri. Beñat Etxebarria baloiagaz, pasea eskumara ona, Lekuerentzat oso ona kontrola. Larrazabalentzat zanpaz hori, baina ondo gurutzotu da Samuel. Baloiak ez da urten, Iriondok ikutu. Brian Peña, atxan itxugureu Beñatek berreskuratu, San Josek Barrio B Beñateri. Beñaten pasea ona Larrazabal ez da, bai, jokoz kanpo. Gola sartu dau Gaizka Larrazabalek. Baina marrazaina banderatxo altzau dau. Eta balio barik gelditzen da, balio gabetu egin da gol hori. Larrazabalek, behitu Barrio be, neizta jokoz kanpo egon. Jokaldi ona, Atletik Barrio begin dauana. Katxarronek atarako dau.
Barakaldo taldeko atezainak baloia, emoten dau luze, batez bekeran Kodro eta Villalibreren presio horregaitik. Atara Katxarronek, Unai Núñezek buruz, baloia lapurtu Mikel San Jose Larrazabaleri, Larrazabalek baloia erdira Beñat Etxeberriak ederto, baloia zabaldu eskerrera, hortxe dago Cristian Ganea, baloia gaz, pasea besta aldera, leku ez talduko, pase luzegia Ganearena, eta azkenean baloia, alboko sakea, Barakaldo taldeak atarako dau. Hortxe dago Iriondo, alboko sake hori atarateko. Luze atara, Iriondo, Brian Peñek buruz ikutu, Núñezek moztu, Larrazabal ez, hor baloia Pitu moztu dau, Pitu katzera Iriondori. Iriondok Samuelek atxokatu, Samuelek eskerrez baloia urrundu, Unai Núñezeri hor falta, bai, falta garbia, Olaizolak egindakoa, eta lehin atara dago Atletikek. Beñatek baloia zapaldu, Beñat Etxebarriak ez dakit nola jokatu, azkenean Dani Bibiene jokatu, Bibienek hor metro ditu horretik, eskerrera Kordoba, Iñigo Kordobaren kontrola, oso ondo atzan itxira horkaria, Iñigo Kordoba baloia Kenan Kodrori, Kenan Kodro baloia gaz buru altzau, eskumara paso nahi Iñigo Lekuei jeltzen dan, Lekuek erdidatu area barruan, Cristian Ganea jaurti eskumaz, Larrazabal, Kordoba izan da eta baloia urrundu, falta. Bueno, Kordobaren falta, horre, Ainkia sartu dago Atletikeko eskerre egalekoak, eta zentralari falta egin diola adirazi dago epaileak, beraz Katxarronek atarako dago barrio baloia. Hortxe dozue, Barakaldo taldeko atezaina, luze atara, Bibienek salto egin, baloia Kordobak, hor mina hartu dabe, falta gogorra, Oskarrek Kordobari egindakoa, eta txartel horia Oskarrentzat errekadua, txartel horia merezitakoa, eta lagun arteko partidu baten. Epaileak txartel atarateko, bitxuan atzean Bezga eta Adurizen aurpegiak, bueno, zutundu da, Pitu Azorre bostekoa. Bueno, falta gogorra izan da, Baina zorionez Kordoba ondo dago. Baloia gaz Núñez. Unai Núñezek baloia Mikel San Joseri. San Jose leku egaz jokatu, leku pasea ona Larrazabalentzat ez dago jokos kampo, Larrazabalek erdidatu egileke, erdidatu Larrazabalek, ez da inorre heldu, lurre joan da Serbia libre. Eta alboko sakea Barakaldorentzat izango da. Baloia Fede Oliveirak atarako dau, Barakaldo talderentzat. 14 minutua bete da, baloia gazorre Samu Alex, baloia atzera Katxarroneri. Katxarronek baloia alizan duen moduan urrundu, Pitu eta Ganea, azkenean baloia Oskarreri helduiako. Erdira Olaizolak, baloia txarto, lekuek baloia Villalibre Iremon, honek eskerrera Kordobari. Kordoba katzan itxi da volkaria, ezin izan da bazkenean Fede Oliveira atzean itxi. Baloia Barakaldo galdu, hortxeago Bibianek baloia atezainari emoteko. Jago Herrerinek erdira, Mikel San Jose, Beñat Etxebarriak. Ondo mobidu orain Atletikek, eskerretik Cristian Ganea. Oso ondo Cristian Ganea, eskerretik jokatzen erdiretu egileke area barruan sartuko derridetu Cristian Ganea. Kodro! Villalibreren gorputzen jokoz kanpo. Azelako suerte txarra. Oso jokaldi ona, Oso jokaldi ona Atletikek. Cristian Ganeak metroak irabazi. Kenan Kodroren jaurtik eta behondo joan. Baina Villalibreren gorputzen jo dau. Eta jokoz kanpokoa. Balastima izan da. Baina, bueno, seguro gauza eta jokaldi horrek, konfiantza bemoten da bela, eta entrenatzen jabe, gustora gongo da, alako jokaldiak ikusite. Villalibre kondo, baloia bajatu Kordobarentzat, pasea txarra izan da, baloia moztu Samuelexek, egalera, Iriondo dagoan tokira, Iriondo baloia gaz, azkenean baloia zapaldu, Barakaldoko esker lateralak, pasea atzera, hortxe dago Samu Alexek beste aldera, Gandara, Asier Villalibre presiñoan, Fede Oliveira parkatu kontrola, ez da ona izan Oliveirena,
Eta alboko sake atletik Ganea Karinatara, Mikel San Josega jokatzeko, San Jose katzera, Unai Núñez, San Jose, Sanjok baloia Bibianeri, Bibienek Unai Núñezek jokatu, zentralak ondo Lekueri, baloia kontrolatu Lekuek, Larzabal inguruan duko hortxe doa Lekue, babiko eginez, baloia Kenan Kodro, Larzabal jautik, kanpora, oso ondo, oso jokaldi ona barrio be, atletikek egindakoa, Larrazabalen jaurtiketak gora joan da. Eta atletik nagusi, partidu honetan 16. minutuan gagoz, 17. minutuan zagoaz. Eta atletik oso ondo jokatzen. Baloia gaz Cristian Ganea, eskerretik barrio be, jaurtik Ganea, korner! Ganearen jaurtik eta eskerrez, Katxarrone kornerera bialdu dau, bere atzelari, kontuak eskatzen. Baina oso ondo, Cristian Ganearen jaurtiketa. Baldoak kornerra ataratera Beñat Etxebarria. Eskumaz atara Beñat Etxebarria kara barroan ipini Villalibre gora. Asier Villalibreren burukada gora joan da. Txaloak atletikentzat. Partidu polita zer esanik ez, hemengo ikuslarentzat, seguru Barakaldo taldekoak diala danak, herrikoak dianak gitxienez, baina eraberien atletikek bai. Bueno, aldaketa gongo da, kanpora doa 12. zenbakia Fede Oliveira, eta baita be, Samu Alex. Bueno, baldaketak hortxe egon dira, Barakaldo taldean, aldaketa pi, izan duguz. Baloia atara. Atezainak sendo ganera. Atletik baloia berreskuratzeko Sorian. Azkenean alboko sakea atletik entzat izango da. Hortxe eskerretik baloia atarateko prest Ganea. Luze atara baloia Mikel San Joserentzat. Mikel San Jose Ganea. Hortxe dago atletik baloia ondo moi duten. Beñat Etxebarria baloia atzeratezinari jago erreinentzat. Unai Núñez. Indartzu oso ondo. Mikel San Jose imon baloia. Mikel San Jose Kordoba jokatu. Kordoba eskerretik jokatzen, Ganea dauko laguntzen hortxe pasea, Ganearen zat. Ganeak erdidatu, bigarren zutoinan, ez dago inor, baina leku helduko da baloia horretara. Baloia kontrolatu, Inigo Lekuek, eskerrez erdidatu Lekuek, lurrera joan da Kenan Kodro, epaiak ez dago ezer ikusi, eta Kordobaren buruka da zuzenean, atezinaren eskuetara joan da. 20. minutuan gagoz. Momentuz behintzat, ez dago golik. Barakaldo kutz, atletik kutz. Atara baloi hori. Katxarron atezainak, baloia Cristian Ganeak atezainari emon. Eta Unai Núñez baloiagaz, Beñatek Larrazabaleri. Gaizka Larrazabalek, presinuan hiri ondo. Atletik ganaldeko oiuak entzuten dira, hemen Unai Núñez, Beñatek erdira, San Jose kegalera, antzidago Kordoba, kontrola ona Kordobarena. Kordoba aurrean duko Barakaldoko eskuin laterala, erdiratu Kordobak, bigarren zutoin horretara, iriondo helduko da, ez Larrazabal heldu da reinago. Larrazabal baloiagaz, gaizka Larrazabalek erdira Beñat. Atzetik etorrite baloia pitu mostu, hortxeago Laizola, ondo Mikel San Jose. Unai Núñezek ez da barrazori gure, Dani Bibianek, egalera, paparrez bajatu baloia, Inigo Kordobak, Cristian Ganea eritxi, Cristian Ganeak baloia, Dani Bibianek bestaldera, hortxeago Unai Núñez, baloia zapaldu zentralak, Olaizola dago presinuan,
Bibianek buru altzau, Ganea Kordoba baldiko egin, ialtzen dan Ganea, bai heldu da Cristian Ganea, oso ondo, atzean itxi dau, aurkaria Ganeak erdiratu ondo, Kodro kanpora, oso ondo, jokaldi bikaina, Cristian Ganeak egindakoa, eta Kenan Kodroren errematea buruz kanpora joan da. Baloia Barakaldo dauko, hortxe Oskar baloiagaz, baloia luze Carles Markek, moztu kasu honetan, Atletikek hortxe dago Mikel San Jose, Beñat Etxebarriak Unai Núñezek jokatu, baloia zapaldu zentralak, Barrio B, Bibianega jokatzeko, Dani Bibianen pasea ona, Asier Bialibrerentzat, honek Barrio eskerrera, Kordoba ez dago jokoz kanpo, horra aurrean duko Barakado taldeko laterala, Beñat Etxebarriak burua altzau, ondo gurutzatu da hor, baloi horretara Samuel, eta azkenean Gandarak baloia kanpora bota dago alboko sakera, Atletik entzat izango da alboko sakea, Cristian Ganeak atarako dau. Cristian Ganea bigarren partidu honetan oso partidu hona egiten dabil. Kordoba. Iñigo Kordoba baloia galdu, Beia Larrazabalek berreskuratu. Beñat Etxebarriak baloia zapaldu. Baloia atzera Bibianek baloia galdu Olaizolaren presiñoan, azkenean falta. Olaizolaren falta Bibianeri. Eta harin atara dago Atletikek, Núñezek San Joseri. San Josek baloia Núñezeri emon. Núñezen pasea Iñigo Lekue eskumati jokatzen, baloia erdira. Sanjo kosondo baloia mobidu, hortxeago Kordobaen erdirak eta Kodro kanpora! Kenan Kodroren erdiraketa, Kordobaen erdiraketa bikaina. Eta Kodroren buruka da, gitxi gaitik kanpora joan da, oso jokaldi ona Atletikek egindakoa. Barakaldok Barrio B baloia jokoan ipini, hortxeago Brian Reina, baloia erdira. Pituk Carles Markeri, honek egalera. Barakaldo orain baloia ondo moiduten, Carles Mark. Presiñoan hortxe doa Kenan Kodro. Gandarak Samuelek jokatu. Samuelek Barrio B Gandarari emoteko. Barakaldo orain baloia moiduten. Ez da presarik edo lekurik topetan. Baloia azkenean Katxarron atezainari. Katxarronek erdira Carles Mark. Honek egalera Gandara. Presiñoan oso ondo Atletikarea barruan. Ez daki zentralak azkenean zer egin eta korner. Hor bera bakarrik naztu da, Katxarronek animoak emon. Kornerra izango da Atletikentzat. Atletiken aldeko oiuak jarraitzen dabe, hemen Lasesarren. Eta hortxe doa kornerra. Atara kornerra, bigarren zutonien Núñez, korner Barrio be. Errematea ona, Núñezek eginda ona, bigarren zutonio horretan, Beñaten erdirek eta horretara. Eta Katxarronek baloia korner bialdu dau, badoa Barrio be, Gaizkal Larrazabal, korner hori ataratera. 25 minutua beteko da beraz, 20 minutu partidua maitzeko, ondino utxean jarritzen dau partiduak. Hortxe doa Larrazabal, korner hori ataratera, Larrazabale korner atara, area barruan ipini, Bila Libre esteldu, Núñez bai, azkenean baloia, kornerrera Barrio be, orain goneta beste aldetik atarako da kornerra. Antxe doa, Beñat Etxebarria, Igorreko jokalaria, Barrio be kornerra atarateko prest. Beñat Etxebarria atarako da korner hori. Korner atara ondo, eta orain honetan, beste korner bat. Kasu honetan Barrio be beste aldetik.
Atletik ja, ez da izema korner daroa zan. Atara kornerra, hortxeago Cristian Ganeak erdiratu, urrundu pituk buruz, baloia Beñateri helduko jako, Beñatek ikutu, Ganearen pasea oso ona da, Kordobak eskumaz erdiatu, bigarren zutoinean Villa Libre, gelditu Katxarrone. Burukada ona, oso ona, barrio be Cristian Ganearen jokaldi ederra, eta burukada oso ona Villa Librek, baloia kornerera joan da, edo parkatu, Katxarrone gelditu dau. Barakaldo baloiagaz, barrio ben berreskuratu Cristian Ganeak, azelako partidu egiten dabilen Atletikeko atzelaria. Unai Núñez baloiagaz, bat bikoa egin, Asier Villa Libregaz, Núñez luze, Kenan Kodroren kontrola, ez dago jokoz kanpo, pasea, Villa Libre gora joan jako baloi hori Asier Villa Libreri, eta teko sakea izango da Barakaldo talderentzat. Atleti nagusi da, baina momentuz behintzat ez dago markagailuan golik, eta utzean jarraitzen dugu. Partidu holan amaitu eskero, Atletik izango ditzake txapeldun. Barakaldoko orain, jokaldi ona Olaizolaren eskutik. Eta kornerra izango da Barakaldorentzat, esaten ibilinaz, Barakaldok eta Alabesek bardindu egin da belez, lehenengo partidu holan amaitu eskero, Atletik izango ditzake txapeldun. Alabesen kontra irabazi egin dagoelako partidua. Barakaldo kornerratara, Villa Libre baloia urrundu, hortxe burukan Gaizka Larzabal falta egonda, epaiak ez dago eserra dirazi, hortxe dago baloia gaze Oskar, urrundu egin dago Vivianek, buruz ikutu du Carles Markek, eta azkenean Jago Herreinen eskuetara. Arinatara, oso ondo ganera, hortxe dago Kordoba, baloia gaz, Asier Villa Libreren laguntza duko, pase hona Asier Villa Libreren txatare barruan herriatu Asierre, Kodrok, bigarrenean bezin izan da berren bat hau, Kordoba bez, Pituk azkenean baloia eroan dau. Atletikek merezi dugu gola, Pitu baloia gaz, Oskarren baloia atzera, Julen López. Egaletik jokatzen orain Barakaldok, urrundu Dani Vivianek, Ganeak erdira, Unai Núñez, honek Mikel San Joseri itxi. 28. minutuan gagoz, bagoaz 29. minutuan beraz 16 minutu partidu amaitzeko. Jago Herreinek Beñat Etxebarriari emon. Beñat Etxebarriak egalera. Cristian Ganeak baloia. Vivianegaz jokatu. Dani Vivian. Mikel San Jose baloiagaz. Luze, Villa Libreretzat, Paparrez bajatu Villa Libreko zona, kontrola area barruan dago Villa Libre, pasea atzera, hortxeago Kordoba, ia zergiten dagoen Jaurtik Kordoba, kanpora. Jaurtik eta intentzio guztiarekin egin dago Inigo Kordoba, hortxe dozu ezeun irudietan, baina baloia desbideratuta joan da, eta teko sakia izango da Barakaldorentzat, partidu amaitzeko, 15 minutu falta diranean, ez dago golik Lasezarren, Barakaldokutz, Atletikekutz. Atara Mikel San Josek buruz. Alboko sakea Barakaldok. Gaizka garetan noren aurkiaren aurrean Atara. Kevinek Atara dau, hortxe Kevin Barrio be. Pitu jokatu, San Jose dauko aurrean, hor posizio Oskarrek Piturik kontuz, Pitu baloia gaz, baloia erdira, Olaizola oso ondo leku, baloia moztuz. Beñat Etxebarriaren pasea galera, Larrazabalentzat, ederra kontrola aurrean dauko Iriondo. Gaizka Larrazabal baloiagaz, baloia Beñateri, pasea ez da ona. Hor bat bikoa egin gure izan dabe Gaizka Larrazabalek eta Beñatek, baina baloia joan eginda. Arinatara dago Iriondok. Brian Reina gazokatzeko, hortxe Reina baloiagaz erdidantzadua, pasea eskumara, antxeago baloiagaze Oskar, honen Jaurtik eta gora. Partidu polita ikusten gabiz, Barakando eta Atletiken artean, 31. minutu laster beteko da,
momentuz ez dago olik, baina benetan partidu oso interesgarria eta seguru, entrenatzaileentzat halako partiduak oso garrantzitsuak izaten dira. Ez dago ezer jokoan, lagunarteko partidu da, baina jokalariak ikusteko eta probetako partidu garrantzitsuak izaten dira. Ez da bardin, entrenamentuetan ikusi edo halako partiduetan, eta badakigu lez, ligan oso katsa dela, dana jokatzea kontu zorain, Larrazabalen baloia moztu, Gaizka Larrazabal eskumatik, pasea erdira, Beñat Etxebarria, Jaurti Beñate, gora! Jaurtik eta ona, Beñat Etxebarriak eginda hona eskumaz, area kanpotik, baloia gora joan daiako, hortzen dozue arratiarra, esaten ibili nazba, seguru datu interesgarriak lortu dituela entrenatzaileak, ze gaur, partidu polita jokatzen dabiz, askotan minutu gitxi, edo minuturik ez duken jokalari batzu. Kolaizola, edo Iriondo parkatu. Hortxe, Brian Reina, atzean itxi gure daulekue. Brianek barrio be baloia atzera, Samuelek erdiratu, urrundu Unai Nuñezek, baloia Kevinek buruz, orain Beñatek, Villa Libre, Kordobaren pasea honak eran kontro Jokos Kampo, ez da asko gaitik, baina marrazainak banderatxo altzau dau, eta baloia Barakaldorentzat izango da. Laster beteko da, eta 13. minutua. Barakaldo kutz, Atletike kutz. Atara, Gandarak, Egalera, Iriondoren kontrola, atzean itxigure doela Larrazabal. Iriondo jarretzen dau, Brian Reina, leku dauko aurrean, hortxe jarretzen dau Reinak, leku presiñoan, Reinak atzera baloia, hortxe Samuelek luze jokatu, Larrazabal burukan Iriondogaz, Larrazabalek ikutu, San Jose, falta, falta dago, Samuelek egindako falta, Adria zidau epaileak eta leukuek atarako edo falta hori. Hortxe dozue, Deustuko jokalaria, Inigo Lekue, aurrean, Brian Reina, laburrean jokatu Asier Villa Libre gaz, bat diko egin, Lekuek baloia atzera Núñez, kontuz, baloi horregaz, baloia Iago Herrerineri, Iago Herrerinek, falta egin deutza, Azlako konfiantza dukon Herrerinek, Unai Núñezek luze, Larrazabalek ikutu ondo Kenan Kodro, baloia Barakaldok moztuez, Larrazabalek ederto, hortxeago Kordoba eskerretik, Larrazabal Diemon, Gaizka Larrazabal, baloia atzera, Cristian Ganeak baloia zapaldu, Ianogaz jokatzen dagoan, azkenean Kordobak jokatu Barriobe, Kordobak Larrazabal Diemon, honek Barriobe Ganeari, eta hor sarrera gogortxoa egin dutze, salto egin dut Cristian Ganeak eta Barakaldoko jokalariak baloia urrundu balan dabe, San Josek berreskuratu, ez, kontuz kontrazoagaz, Pituk baloia atzera, Samuel erienduiako baloia, horre baloia gaz Carles Markek baloia luze, Pitugaz jokatu gure, Ganeagaz burukan, oso ondo, Cristian Ganeak baloia alboko sakera bidali, txaloak atletikeko jokalaria dentzat, oso fin gaur bai erasola, bai atzera begira, eta kontu, erloju aurrerantza da, eta 15. minutua beteko da, eta beraz, 10 minutu gelditzen dira partidu amaitzeko, Barakaldo kutsa, Atletike kutz, eta markagailu honegaz, partidu dagoelan amaitu eskero, triangular edo txapelketa honetako irabazlea Atletik izango ditzake. Partidua Alabesen kontrakoa irabazi dagoelako. Hau da, Atletik txapeldun, bigarren tokian Barakaldo, partidu biak berdindu dituelako, hola nabitu eskero, eta Alabes hirugarren bat bardindu eta bestea galduta. Hortxe doa Lekue, eskumati jokatzen, Lekuen erdiek eta ona da, Villa Libre daldu, baloia Kordobari jaurti gora. Eskumaz jarti da, Inigo Kordobak. Baloi hori barrio be, Lasesarre de kanpora joan da.
eta aldaketak. Kanpora doa Brian Reina. Txaloak beretzat. Jokalari ona Brian Reina. Eta azkeneko 10 minutuak jokatzeko aukera Barakaldok taldeko jokalariak. Larrazabalek baloia moztu, hortxe San Jose, lekue, Larrazabal ez da baloi horreta heldu, kontuz kontrasoagaz, hortxe doa Oskar baloiagaz, pitu hor burukan Bibianegaz, ondorai baloia Beñateri, Beñateri baloia zabaldu, lekue, baloiagaz, atletik, ezkerretik jaurti ganeak, kornerra izango da. Azkenengo aldaketa egin dago Barakaldok, Reinaren ordez Juan Delgado sartu dalako. Eta Beñat Etxebarria doa korner gori ataratera. Atara kornerra, eta zuzenean Katxarren eskuetara, hor lurra dago Dani Bibian, epaiak ez dago ezerra dirazi. Eta baloia Barakaldoko atezainak ipini dau jokoan. Gandara baloiagaz, Gandarak baloia galera, Kevin, honek luze jokatu, hor Olaizola eta Bibian, jokoz kanpo. Olaizola jokoz kanpo egoan. Eta baloia barrio be atletik entzat izango da. Eta 18 minutuan gagoz, 7 minutu partidua amaitzeko, eta Usnako berdinketagaz jarraitzen dugu. Ezkerretik jokatzen Cristian Ganea, baloia joan eginako Ganeari, eta alboko sakea Barakaldok atarako dau. Hortxe orain Kevin, alboko sake hori atarateko prest. Eta Barakaldo, Larrazabalek baloia berreskuratu. Venga, Gaizka. Gaizka Larrazabalen pasea. Asier Villalibrerentzat. Baloia zapaldu Gernikarrak. Baloia atzera. Ganeak erdira. Beñat. Beñaten pasea oso gatzazan. Baloia Barakaldok berreskuratu dau. Kontrasoagaz Juan Delgado. Juan Delgadoren pasean. Jokoz kanpo dago Olaizola. Bai. Jokoz kanpo dago Olaizola. Marrazainak banderatxoa altzau dau. Hortxe dozu epaile jauna. Falta dirazi dago alinago. Olaizolari emondako paso horretan Carles Markeri egindako falta. Eta pitu katarako dago Barakaldorentzat. Ez, azkenean baloia Iriondorentzat. Hortxe dozu Iriondo. Zeuen irudietan Barakaldo taldeko entrenatzailea aginduak emoten, Gaizka Garitano be zutun ikusten dugu, Iriondo karia borroan ipini, urrundu Kenan Kodrok, Beñatek txarto urrundu dau, eta azkenean baloia kornerra izango da. Asier Villalibrek ikutu dago azkena, txaloak Lasesarreko armaietan, eta kornerra izango da Barakaldoren alde. Hortxe dozuez, Barakaldo eta atleiko jokalariak karia barruan. Kornerra gorantzat doa. Baloia azkenean Karrez entzat heldu da. Hor epaileak ez da bezerrezi eta kornerra izango da. Azkena Cristian Ganea izan delako. Badoa Barakaldo taldea, barrio bekorrerra taraten, orain sakatzen etxeko taldea. 40 minutua bete da, azkenengo 5 minutuetan gagoz. Hortxe zeuen irudietan. Barakaldo eta Atletikeko jokalariak laburrean atara dugu Barakaldok. Azkenan egaletik jokatzen, hortxeago Pitu, ondo Kordobak baloia moztu eta falta gogorra Piturena, eta hor
bueno, epaileak txartela parkatu ingo dutxo, zenbat ja badauko, eta bueno, lagun arteko baten be, txartel gorri ikustea, ez da ohikoena. Baina, falta garbia, Kordobari egindakoa. Baloiagaz Bibian, Peñat, San Jose, Mikel San Jose katezeinari emon, Jago Herrerin, Jago Herrerinek baloia egalera, lekuek salto egin dago Iriondogaz, eta Iriondok zarata egin dauelez, falta, adirazi dau, Barakaldoren alde, hortxe epailea, galdetzen Iriondori, ia ondo dagoan edo ez. Erloju aurrerantza, 3 minutu eta erdi partidu amaitzeko. Baloia falta da, hortxe, baloia bueltau, eta Iriondo berak ipinko du baloia jokoan. Iriondok baloia egalera, bestaldera, buruz ikutu daue Oskarrek, Atletikeko jokalariek baloia txartu urrundu, alboko sakea Barakaldorentzat izango da, 42. minutua oraintxe bete da, beraz 3 minutu partidu amaitzeko, baloia Kevinek atarako da alboko sakori, area barruan sartu gurean Oskar, baloia azkenean itzelezko burruke dagor, ia baloia ataratetik dagoan, eta Bibianek falta. Bibianen falta. Urrera joan da hor, Barakaldo taldeko jokalaria. Hamaikagarren zenbakia Oskar da. Ez dauko dolik, Kordoba eta Beñat, epaileagaz berbetan. Eta baina euskenengo aukeratxoa behizan leike. Bitu dagor badoiaren inguruan, seguruenik bere izango da faltea aterako dagoen jokalaria, baloi geldi gehienak behintzat berak ataratzen dituelako, hortxe dozu epitu. Bere inguruan Julen Lope dago, ia nuk ataratzen dagoan, Julen Lopezek eskerrez atara leike, edo pituk eskumaz. Itza ezian jokalari bi, Kordoba eta Beñete ipini dauz. Atletikek epaileak txistua noiz jo, 43. minutua bete da. Azkenean pituk eskumaz erdiratu. Urrundu egin hau Mikel San Jose buruz. Baloia Juan Delegado rienduiako. Juan Delegado eskerrera Oskar. Oskarrek erdiratu. Zelai erdian Barakaldo korpoz itxi horre. Baloia gandarak, azkenean, ez dago jokoz kanpo. Arrizkoa bai, jokoz kanpo pitu. Jokoz kanpo pitu. Hortxe marrazaina banderatxoa altzau. Eta minutu bat faltaiako partiduari. Minutu bat gelditzen da. 44. minutua bete dalako. Eta partidu honetan ez dago golik. Barakaldokutz, Atletikekutz. Eta Jago Herrerinek atara, luze. Pila libre ez da baloi horretan heldu. Urrundu egitu baloia Carles Markek. Baloi Atletikeri helduiako. Pila libre burrukan falta. Ez da ezerra direzi epaileak. Baloia Barakaldo taldea kontra zoan urtean gure. Cristian Ganeak baloia moztu, Kordoba. Pila libre lurrera joan da. Oingoan bai. Oraingoan ja falta direzi dago epaileak. Cristian Ganea hortxe iruditzen ikusten duzue, Beñat Etxebarriagaz batera. 20 segundu, falta dira 45. minutura heltzeko. Eta baleiteke, jokaldi hau, partiduko azkena izatea. Beñat Etxebarriak atarako dau, epaileak pituri dinotzo, atzerago ipiteko, giza ezia atzerago egon behar dela. Txistua jo epaileak, Beñatek laburrean, Kordobari, Kordobak baloia erdiratu. Urrundu Barakaldo, Larrazabal, azkenean San Jose, gola! San Joseren gola! Horai altzado marrazainak. Ja ospatzen egoazenean, Kostabiako marrazainari banderatxo altzado edo ez. Eta San Jose ja ospatzen egonda gola, marrazainak ez dago banderatxo altzau, horri bili da zalantzan zer egin. Eta azkenean banderatxo altzau dau, eta jokoz kanpokoa adirezi dago epaileak. Bueno, partidua emoten dago negaz amaitu egingo dela.
Bai, amaitu daia, partidua. Usnako bardiketa honegaz amaitu da. Eta dinogu moduan, Atletik da triangular honetako irabazlea. Partidu bat irabazi dagoelako, bigarren Barakaldo, biak bardinduta eta hirugarren Alabez, Atletiken kontra partidua galdu dagoelako. Ba beste barik, eskerrik asko hortxe egotearren, atzena asteburu honetan, eta hurrengoan be hemen txekure zaikue. Eta eskerrik asko eta beste batera arte agur.